Ni a seminaritik ataran izan ja konzientziatuta, ni euskalduna naiz, ni herri baten kidea naiz, herri hau dago zapalduta, ez dago eskubiderik herri bat oso osorik zapaltzeko, eta orduen herri horren eskubideak defendatu egin behar dira. Bi urte, bai, irukote iruan izango zen, ni egiko maikidea izan garaia, ez da? Orduen bai horrazten daia beste historia. Alde batetik deustun, karrera estudiatzen, eta beste alde batetik hor sartuta, ez da? Alako historia baten sartuta. Inok ezer jakin barik, nire gurasoak noski ez egiten ezer. Objetiboa ez zan hiru urtetik behin edo lau urtetik behin dana jaustea eta berriro hastea. Osea, objetiboa zan hemen momenturen baten aldaketa bat egongo da. Momenturen baten diktadorea hil egingo da. Hil egingo da, eroseo zer pasatu leike. Egoera internazionalak aldatzen joan leikez. Orduen guri herri txiki bezala komenitzakuna da gazteria preste eukitea ontolatuta eukitea, alako erosein gauza pasatzen bada kontrolatzeko kalea. Ez da berezkoa iruruko eta emeretzian lehenengo hautezkunde municipalak egin zeiran momentuen diputazio danak eta udaletxe danak, danak erokenduta biero iru alderdiaren eskuetan egotea. Osea, hori berez ez da todo hori da, atzetik dauelako estruktura bat ja antolatuta, ez da? Bueno, gure historia amaitu zen iruruko eta zeian, zebia gure jentia jauzi zen eta etorri ziren gure arazoak. Gero gure taldeko jente asko etara pasatu zidan. Ni nire arduriegaz egun baten, gau baten, zan guen ni deustura jombiernaz, nahi tarrizkuak hartu, zer ni banekien deustura polizia goten zala, vigilatzera patioetan dalantzen behin, baina ni joten izan edo ez. Ze laguna neukazen deustu barruen, nik azegondako ikasleak eta bara, eta lantzen behin ba, deitu egiten etzen, zeho zelak izuero, hemen dira biz, ba, jazta. Bi zero iru itzekin ja, jakin da guen zein zan giroa. Orduen, ba, gau baten, ja joan izan, obietaren, dekanoaren despatxura. Dekanoak dukan despatxuan duzuan. Eta, ba, gabaz, zaizurutan. Gabaz, izango zen, emartzuen, ero, gabeko mazortziter ditan, ero. Joan izan, beren despatxura, despatxu handi bat, eta joan eman ati, ba, ze, eta zartu nintzen nien, despatxu zen guaino luziakoa. Eta bere eguenan azken-azkenin, beren maian, lehen agoten zera honek flexuok, beso zeragaz, eta algo flexuok, hori nuen da. Sartu nintzen nien, postoza foko, buar! Begiratu horretik, ke kieres? Arnauza! Arnauza! Ke haces du aki? Altzen zen jarrekotik eta, padre bieta, vengo por esto. No te preocupes de nada. La escolaridad, no te preocupes, la escolaridad, ya arreglaremos. Bueno, ya estarán izan arritu, eta bueno, ya un izan berarekin, den por baten, jarri, esan zidan, erdera ze berak euskera zizekian, jarri, bueno, jarri izan da. Eta ze paso da, bueno, han pasado da, eta beste historiak ez dago, eta baina ni, ezin azegon den por asko zakomen, eta lehen bairen joatea. Nire ardura hau zan, eskolaridadea, nire azterketak egitea, nola egin, zer egin, patatin, patatan, patatan, ez aitez arduratu, eta bueno. Ibilin izan denpora, nahiko denpora, pare bat urtetan ero, nire bizitza zaintzen, nire hemen pensiñoa nun negoen, Bilbon inori izin ezan ezaten, Deuston matrikulatzen izan, baina gero ez neban emoten daturik, bai, emoten eman datua elorrexokoa, osea, nire etxekoa, baina ni ara banekian ezin izan lagoen, baina banekian telefono zero abisatuko zila zu hemen, hau heldu da, ero hau dago, ero bestia dago. Diktadura azken baten lehuntzen
joan zan denpori egaz, nahi eta kontu zibili bier, ez da? Bueno, orduen ja, euskeria eta euskerazko abestiak ni pentsetot ja gero eta gehiago hasi ginela ja egiten, gero estok amairut etorri ziren alazter, eta bueno, ba, orduen ja, hemen ja hasi zan alako pilpiltasunak. Ba, euskera batua momentu hartan ez gendun ulertzen larregi, ikusten gendun euskera batua urrundu egiten zala gure euskeratik, gipuzkoarrak hurbilago eukela euskera batua, eta gero baita ere hor erdi nastatzen hasi zan euskera batua eta ez dakit zer da. Hor, lehenengotan, Bizkaian, neiko kostauxakun ulertzea, ez hizkuntza ulertzea, baizik eta, baina gero ja, Michelena jauna eta honegia, hasi ziren nien argi eta garbi, eta pentsatu gendu, abertzale zintzua da, hau ez da bitxantxetan, eta gero Frantziskanoak Arantzazuko, Frantziskanoak Bilasante tartean, eta pentsatu gendu, bueno, honek ez datoz mentalitate politiko batekin baizik, eta datoz, hau da beste histori bat, eta ja, hortik hasi ginen ja sinesten hau segurutik hau gauza ona izango da. Itzeitenago, Arantzazuko erabakia etorri da noi, ba, hartu zan geroago, gu hirurogeita hiru, lau, bost, seian, ba, euskara batua dela eta ez dela, eta egin behar dela, eta ez dela egin behar, hori kostatu egin zan, azkenien ja, onartzea erabaki gure hemengo zelan da, Euskararen gure akademiak, nola da hori? Euskal Zaindia, parkatu, nintzatzen etortzen izena. Ba, Euskal Zaindiak noz hartu ban erabaki hori, hirurogeita, ba, hirurogei azken eruz, ja. Hori da, ba, hirurogeita, bai, bai. Ordurako, guk ja, neukan, geniukan ja, neiko onartuta, jakinda zeintzuk eguzen atzetik. Michelena jauna oso respetatua, esan oso ezagura, baina guretzako bai, gu bagenekin Michelena zein zan, gerra garaian ze historiak edo bizitzu zen. Frantziskanoa baita ere bagenekin zen zeintzu zidan, bai Arantzazukoak, bai Gernikakoak eta hainbat etokitan, ez da? Orduen, ba, bueno, alako taldeak oneri bultzada emoten badagoz, eta esplikazioak eta ematen badagoz, ba, horren nahi dauzan, segurutik hau gauza serio badala, ez da? Eta, bueno, eta eskerrak egin bela, ze gaur egun ipentzen dute hori izan dela azken baten, garantia honena gure hizkuntza etorkizun bat egiteko. Ze, euskalkiak azken baten, lau Bizkaiera hitz egitean, beste lau Gipuzkoara hitz egitean, bueno, Gipuzkoara, gu Bizkaian lau baginen, Bizkaian ongo ziren hamar, baina hamar ez dut egin, hamar mila, eta hemen, lau mila. Azken nien hori espadogu beste zio zer, ezin degonez literaturarik, ezabar, ez dago masa kritiko bat, ez da? Bueno, arguen ja egin zen, eta pentsatut gaur egun danok argi eta garbi dugu gula, eskerrak hori egin zara.